Zuzenean pasako naiz beste bi hitza ematera, barkatuko didazue, baina behar bada pixkat orduaren kontzientzia hartzea eskatu behar dizuet, ordu bat eta 8 direlako, ondo legoke ere bukaeran tarte txiki bat bada ere eukitzea, orduan, badakizue entzun duzue, batez ere inakizue egon zara hemen, orduan entzun duzue zertaz hitz egin den, eta alba dugu laburtzen dugu, bale? Bueno, Juan Jori emango diot... Bai, Juan Jori, zuri emango dizut hitza, ondo irutze bazaizu behintzat, hola ordenean goaz, gogoratuko dut, nazioarteko zuzenbidean katedratikoa dela, UNEDeko zuzendarioia, eta oraindik UNEDeko patronatuko kidea. Eskerrik asko, idatzi egun guztioi eta zaila da niretzako azaltzia, lehenik eta behin euskeraz azaltzeko, ni oraindik euskaldu berri naizenez, gai teknikoari buruz azaltzekoan nahiko motza sentitzen naiz. Eta beste aldetik, inbeste gai interesgarria entzun ondoren eta gauzak nola esan zeo zer originala bintzat. Orduan, ni zaiatuko naiz labur azaltzia hori bai, eta UNED aldetik bintzat gure iritzia azaltzea, ez? Salduko dizkizuet idea hauek bi aldetatik adierazten ditut noski, batetik nire izenean, eta bestetik UNED Bergara Fundazioko patronatuko kidena izenen aldetik, UNED Bergara ikastetxe hori handiz zuzendu nuen 14 urte intentzotan, eta bain anabil patronato kide bezala, eta gainez ikastetxe honek datorren ikasturtean bere 40 urte horrena beteko du, pila bat daramagu, ez? Eta unibertsitatea askatasun esparrua izaten da, eta askatasun hori baliatuz, baina apaltasunez gure unibertsitate guztiekiko errespetu osoz, mintzaldi edo gauz batzuk labur bat egin nahi dut, ez? Oraindik pendiente dugun erronka bat, eta nik uste dut lortzeko gure uok euskeraz, erronka bat aipatu nahi dut, erronka zera da, ditugun unibertsitate on guztion baturatik abiatuta gizartearen zerbitzura dagoen benetako sistema unibertsitario bat eraikitzen asmatzea. Oain oso atomizatuta gaudelako, eta hori lortu behar dugu. Auzolan unibertsitario bat sortu eta handik noski proiektu hau nik uste dut posible da gauzatzia, ez? Estea, ezik eta guri izarte osoraren erronka bateratua, etorkizuna zibilizatzeko arrazoi bat, norbere helburuen gainetik planteamendu individualistak eta autarkikoak alboratze eskatzen duena, eta talde proiektu bat izan behar da, elkar banatuta eta gure gizartea eta herritarrak egungo krisia gainditzeko gera bultzatuko duena. Nik uste dut asko daukagu jokoan, bai arlo hontan, ez? Eta osoan generalkinik izango nuke hezkuntza eta gizarte berrikuntza beharrezkoa dira, eta hauek abian jarriko dituen motorra trabatuta dago, ez? Enkistatutako inertziekin. Gure esku dago, hau ere, oztopo hauek gainditzea. Gure unibertsitateetan eta beraien artean elkar banatzeko eta lanean batera jarduteko esperientzia arakatzea proposatzen dut. Herrialdearen beste erronka bat da hau, ez? Gure unibertsitate eta ikerketa sistemari erakunde arkitektura egokia eman ondoren, orain benetako sistema batu, kolaboratibo, kooperatzaile, indartzu eta organikoan bilakatu behar du gure herrialdeak. Gure unibertsitateek beraien ereduei erantzuten diete, bakoitzak bere emaitzak hobetzeko lan egiten dute edo dugu, bikainak izatea bilatzen dugu edo dute, euren artean zilegitasun osoz lehiatzen dira ere, eta ez alda egon behar elkarrekin lanean jarduteko tartea. Ez alda egon behar ikasleen zerbitzura egongo den partekatutako lidergorik, non nahi ikasten dutela ere. Gure etorkizuneko profesionalak dira ikasleak, Po, Baionan, Nafarroan, Leioan, Bergaran, Gasteizen, Donostin, Deuston, Sarrikon, Arrasaten, ikasten dutela ere, noski, ez? Orduan, esango nuke, edo galdera batzuk egingo nuke, ez? Egin aldezakegu gehiago, lortu alditzakegu emaitza hobeak auzolan unibertsitarioan arituz, egin aldezakegu lan elkarrekin aniztasunean, biatu alditzakegu topaguneak irakaskuntzan eta ikerkuntzan, adostu alditzakegu proiektu estrategiko komunak unibertsitate bakoitzak bere honea eman dezan, eman behar aldiogu gure Eusko alde adibidez honi dimentsio unibertsitario bat, benetako dimentsio unibertsitarioa, lortu behar aldugu konurbazio unibertsitario hau benetako sistema unibertsitario bihurtzea, galdera asko filosofo bat ematen du, erantzunik ez, baina galdera asko. Nik uste dut erronka honi heltzeak
proiektu honekiko interesa adieraziko luke. Eta ez hori bakarrik, pedagogi sozial ariketa ere izango zen, ez? Kolaboraziorako bidea adieraziko luke, ez bakarrik lehiaketarako gizartearen beste esparru batzuentzat eta erakundeentzat elkarlan eredua izango zen. Eta proposatzen duk erakunde ikuspegitik, gure gobernuen aldetik, errespetu osoz eta paltasunez, sustatu, bultzatu, animatu eta oinarriak ezar daitezela kolaborazio hori materializa dadin, ez? Nazioartean edatzean gainez, sistema bertan azintra eta azextra onurak jasoko ditugu. Mundu guztiak du teknologia gaur bertan, baina hezkuntza eredu propioa izatea falta dugu. Baldago elkarlanareko tokirik Euskal Herriko Unibertsitate arlo atomizatu honetan. Uste dut, elkartzen gaitu euskaraz, elkartzen gaitu gure eredu unibertsitarioa hobetu nahiak, elkartzen gaitu unibertsitate hauek denak osatzen dugun giza multzoak, eta elkartzen gaitu gizartearen zerbitzuan aritzeko goguak, arrazo asko daukagu mahai gainean, ez? Zergatik ez dugu sortzen eta garatzen bada elkarrekin lan eginaz, gure kultura, hizkuntza eta jakintza mundura edatuko duen unibertsitate virtuala, online izango dena, euskeraz, arlo teknologikoa, unibertsitate bakoitzaren know-how eta profesionalak uztartuko dituena. Ez dago, nik uste dut unibertsitaterik maratoia eta 1 metroko lasterketa batera egin ditzakeenik. Kolaboraziorako tarteak bilatu behar dira eta aukera itzela da hau, aurrekontu gainez txikia eta jasangarria izango ditu, ondorioz egikaritu daitekeena, nik uste dut, ez da utzetik parte eta hori egin, ez? Eta proiektu honi, Uned Bergara uste dut, apalez, egin diezakioen ekarpena teknologia berrien erabilpenean duen ibilbide luzea da. Ikasleak beraien denbora optimizatzeko beharra dute eta era berean bizitzauan zehar trebatu nahi dira, guzti honek malgutasunez funtzionatzea eskatu du, garai berriek eskatzen duten erritmora egokitzea, aro berritara, era berean proiektu hau Euskadin egikari dadin lagundu, kolaboratu eta ekarpenak egin behar dizkio. Azken batean Euskal Unibertsitate sistema egitaru dadin eta Euskara eta goi mailako hezkuntza mundu osoko ikaslegaiei zabaldu dadin. Internetek zerbitzuak eskaintzen dituk. Unibertsitateek aldiz trebakuntzarako produktuak esango nuke. Gainera, hau izaten daiteke nazioarteko edapenaren egituaren oinarria, eta hemen balio soziala handia du, trebakuntza modalitate honek geroz eta eskaera noski handia geha dauka. Proiektu honen abiapuntuan nire ustez graduondokoetan bertan kolaborazio izan daiteke eta ondoren beste eremu batzutara edatu. Eta kolaboraziorako eremuak, topaguneak, elkarlanareko, baliabideak, arrazionalizatzeko, ikerketarako talde interunibertsitarioak sortzeko, hobetzeko, sustatzeko abiapuntua izan daiteke. Zinez diotzuet, netzako erronka honek merezi du. Eta orain galdera asko nik egin ditut gure rektorearekin, ez bakarrik Iñaki Goirizelarekin, baita Iñakorekin, baita beste rektorearekin, eta erantzun desberdina jaso ditut, ez? Baina bi oso sintomatikak dira, eta erderaz azalduko naiz. Bat da, ¿por qué voy a dejar que haga otro lo que puedo hacer yo solo? Bigarrena da, en mi orden de prioridades esta ocupa el 100 y pico de las preocupaciones que puedo tener. Ni, bueno, uste hor daude erantzunak, baina eutzi behar deu. Hor, Eduardo Galeanoren hitzakin bukatuko nuke, ez? Lortzen dugun utopia errealitatea bihurtuz. Beak esaten du, eta nik hori jarriko nuke gure proiektuarekin, esaten zuen bere hitzak. Ez bere zerumugan horizontean dago, 2 pauso gerturatzen naiz, eta bera 2 pauso urruntzen da, 10 pauso ematen ditut, eta berak 10 pauso egiten ditu atzera, nik aurrera egin arren sekula ez dut harrapatuko. Zertarako balio du orduan utopiak, horretarako, aurrera egiteko, eta hori egin behar dugu gure artean lortzeko helburu hori. Eskerrik asko. Mi esker Juanjo, azken izlaria, eskerrik asko gainera laburtzeagatik. Iñaki jarriko dizut aurkezpena. Bai, ni ere saiatuko naiz labur. Lau puntutan da azalpena, labur gude ibilbidea, gero gude buruari eta gizartearekin batera planteatu dugun erronka horren aurrean
egin dugun azterketa eta atera ditugun ondorioak, eta nolabait proposamen zehatz bat UEU landu duguna. UEU gehien dakizunez, 24 urte darama. 2003 hasi ginen nahiko indartsu online formazioan, gure metodologia propioa daukagu, etengabeko formazioa edo hain bizialdi osoko ikaskuntza den esparruan lan handia egin dugu, eta EHUdekin batera, graduondoko batzuk, 30 kredituko berezko titulua lantzen ditugu, batzuk online, beste batzuk kombinatuta, eta beste batzuk aurrez aurre. Eta, esan behar dena da, eskaera handia izan dugula, gure metodologia landu dugula, eta lotzen kaslesek esan dako gauza batekin, gaitasun digitaletan eta nik uste lan handia arro esan dezakegula, lan handia egin dugula, bai irakasleen formazioan, eta bai, hor dauzkatzue, gradu ondoko horiek, guretzako oso importantea da, datorren urtean hasiko den IKT kompetentzien inguruko gradu ondoko hori, eta gure lerroan sartzen da. Urrengoa da, zer ikasi dugun, nolabait 13 urte hauetan, online informazioan eta hola, eta hori ere nik uste esan dezakegula, hasieratik oso argi izan genula teknologia ez dela funtsa. Hori gaur egun erraza da esaten, baina garai batean, gu legoan izan genituen teknologia den saltzaileak eta halakoak, ez? Bigarrena da aukera berriak zabaltzen direla. Aukera berriak bai publikoa den aldetik, bai metodo pedagogikoak eta didaktikoen aldetik, eta bai gaitasun berri batzuk ikasleek jasotzeko nolabait ez ikasten duten zuzenean, baizik eta ikasten duten metodologiarekin hartzen diren gaitasunak. Horrek ekartzen du lan hori edo aktibidade hori berrikuntzako aktibidadea dela momentuz, hemendik urte batzutara hori da ohikoa. Eta nik uste finantziazioaren aldetik ere hori lotu behar dela hezkuntza, noski finantziatu behar du, baina berrikuntza aktibidade izan da ere, beste baliabide batzuk ere egon daitezke. Beti interesa handia aurkitu dugu, pizkanaka eskaera handitu da, eta nolabait Euskal Herrian egia esan, denon artean aitortu behar dugu, gai honetan ez gadela, ez dugula lidergoa hartu. Orduan, duela 3 urte, 2013, UEU, bere buruadia erronka planteatu zion, aurretik zetorren erronka hori, baina nolabait, ja modu indartsuan planteatu zion erronka online tituluak, graduko tituluak online eskaintzeko beharra. Eta, hau gaur atera da, baina askotan esplikatu behar izan dugu, eta ni Carlesen hitzaldian osagarritasunaren kontzeptu hori eta nola UNED berak ni hori ez nekien, gainontzeko guztia bai osagarria dela eta ikasleak eukitzea hauoken ez duela kentzen besteetan ikaslea eta azaldu denez ere UNEDekiko ere osagarritasuna lotu dutela nola edo ala lehen UNEDen ere Katalunian ikasle gehiago daude, ez? Baina, profil hori asko hitz egin da, baina ez direla orokorrean eta aldatzen joango da, baina ez direla gazte, selektibidade bukatu behar nahi duten gazte horiek, eta bestaldetik inguruko eskaintza ugaltzen ari dela, 2013 ja uni sortuta zegoen, uste zeo zer esan dela hemen, eta duta asko ezin nahi luzatu, lan honetan aitortu behar dugu, 3 urte hauetan desente lan egin dugula, eta bide lagun oso onak izan ditugula, Gipuzkoako Foru Aldunditik laguntza jaso dugu, eta beraiek ulertu dute berrikuntza aktibidade badela, hezkuntzan edo batela kompetentziare, baina eta bestaldetik Euskal Unibertsitate elkartearekin aspaldi gabiltza lanean, eta elkarteak ere ulertuzun gai hau estrategikoa zela. Dakizuenez, UEUk ezin du titulurik eman, eta hasieratik planteatu genuen, titulua eskaini behar baldin bada, eta proiektu zehatz bat egin nahi baldin badugu, titulua eman dezaken unibertsitateekin harremanetan jartzea, UOKekin
ja aurretik 2003-tik saiatu egon zen, saiakera bat, Jaurlaritzarekin konpartitua, bere momentuan ez zuen arrakastarik izan, eta ja 2013-tik sinatu genuen nolabait proiektu bat egiteko hitzarmen bat, proiektua gauzatzeko geratzen zen, eta ja 2014 edo 2015 bukaeran 2015 hasieran, ja nolabait azterketa eginda zegoen. Jaurlaritzatik beti hitzona jaso ditugu, baina aintzat ez zuten hartu eta esan ziguten EHU izan zitekeela horren motorea edo lidergoa hartu behazuna. EHU-dekin ere azken urtean harremanetan egon geha, eta momentuz dugu adostasuna edo proiektu konpartitu bat lortu, bai gradu ondokoen aldetik, geneukan lernotik, eta hortik igual etorkizunean beste urratz batzuk etorniko dira, baina graduen aldetik ez dugu horrela pausoak eman. Bueno, orduan, gude buruari jarri genion erronka horrekin, harremanak egin ditugu, eta azterketa, ez oso sakona, baina bai nahiko aztertu genuen, hemen azaldu den galderaren batekin, eta Carlesek berak aipatu du, ze ikaslego potentzial edo egongo litzake. Aztike institutuarekin egin genuen lan bat, egia esan lana ezen erreza, Euskaldunak nahi genituen elkarrizketatu, horrek ja, lagina ere esangulatsua izan behar zen, deitzen zenean, ez bazegon adintarte batean eta hizkuntz perfil batekin, dei hori ez zuen balio, lortu genuen 800 bat erantzun, eta ondorioak, hor dauzkazue, naiz luzatuko, irakur ditzakezue, baina, igual, azpimarratu egin behar da, gude kezka bat zen, prest daudenak daudela erantzuten dutenak, beraientzat euskeraz ikastea edagozpena izan daiteke, eta hori bakarrik eguneko 10ean gertatzen zen, eta Aztikarrek egin zuen estimazioaren arabera duela 2 urte, nolabait publiko potentziala den masa edo lehenengo estimazio bada, 23.000 lagun adintarte hortan, ez ikasiko nuke baizik eta urrengo urteetan planifikatuta edo eukiko lukena identifikatu genuen. Titulazioen aldetik, egia esan, gradu eta gradu ondokoen artean, gutxi godabera, erdia zen, gertatzen da, gradu ondokoa oso sakabanatuta zidela, eta orduan gu hasieratik izan dugu argi, jauzi kualitatiboa gradu ondokoetan, hemen ere esan da, gauzak egiten dira, nahiko lankidetza batzuk ere gauzatzen dira, batzuk ez dira gauzatzen, nik uste kalitatearen izenean burokrazia oso handia daudelako, eta orduan, bi unibertsitateekin egiteko egin behar dezu burokrazia handi bat bikoiztu. Eta gaina gero, espediente dena bikoiztu. Horrek saltzen du asko, beste faktore batzuk ere badira. Baina guretzako jauzi kualitatiboa etorri batzun gradutik. Eta, identifikatu genitun azteko titulazioak eta egia esan, eta oso aztia izan behar, bateatzen den titulazioa dira, unereko dokumentazioan irakurtzen duzuna, gutxi gora bera, eta gu titulazioak aztertzen ditugunean hori kontutan hartzen dugu, baina baita ere nahi dugu bultzatu lanbidearekin edo erremana duten titulazioak, nik uste dugu okeke egiten duen moduan. Gero, nola nahiko motz geratzen da, eta egia esan azterketa hori, nahiko sakona da, baina zaila da ondorio argiak ateratzea gehiago inbertitu gabe, egin genuen beste azterketa bat, justu beste muturnean. Eta da, UEuden inguruan, gude 1.200 kide eta inguruan daukagun sarea, ikasle hoiak edo irakasle hoiak, eta zer pentsatzen duten, eta Google bidez egin genuen inkesta azkar bat, 3.200 edo 3.000 bat konbite bidali genuen, eta oso guretzako arraigarria izan zen, jakinda jendea inkestetan eta erantzuten ze pedeza ematen duen, lortu genuen 800 bat erantzun, gutxi gora bera ondorioa berdina dira, eta gehigarria da
galdetzea beda ilusio handia piztu zula. Jaso genuen erantzun bedaz gain, halako proiektu batek pizten duen ilusioa. Bueno, horredo, eskaintza, nik uste hemen deno dakigu euskeraz gaur egun, edo zer eskaintzeko jende prestua daukagula, orduan alde hortatik. Momentu honetan, kontratu finkoarekin unibertsitatean daudenez gain, aztertu genitun zeintzuk izan daitezken irakasle edo tutore, hartu genuen, zentratu ginen titulazio nolabait, tipikoa garai batean, euskerarako egokia den titulazio bat, hori kontu zahar bada, eta hartu genuen enpresa, eta ondo dira da, bidea garraia dela, eta horrekin lotu genuen, nolabait, oinarrizko aurrekontu bat, nolabait, diru gutxirekin, azteko modukoa izan ziteken edako. Orduan, ondorioak, posiblea dela, baina baita ere inkestan agertzen zen prezioaren kontua eta hemen aipatu dena, uoken ikasleen profila Espainian, esan du, zergaiti da, garestiagoa delako, nolabait, orduan, euskeraz, hori dago, baina euskaldunak, euskaldunok ere, beste hizkuntza batzuk badakizkigu, eta eskaintza askoz merkeagoa baldin bada, beste hizkuntza batean, batzuk euskaraz egingo dute, baina nekez lotuko da masa kritikoa, eta hori ikusten dugu administrazio publikoaren beharra, eta laguntzaren beharra, eta implikazio. Orduan, gaurko prestatu dugu, eta iritsi zaidenez, batzuk pentsatzen dute gu ja badugula proiektu bat martxan jartzeko, hori ulertu bada ez da horrela, gu daukaguna da proposamen bat, sozializatu nahi duguna, konpartitu nahi duguna, eta gu planteatzen duguna da unibertsitate berri bat, edo meta-unibertsitate bat, edo dakit nola deitu, baina, zeo zer berria, graduetan zentratuta, eta, hori, nola, administrazioaren laguntzarekin eta implikazioarekin, dauden unibertsitateekin lankidetzan, egiten den moduan, edo beste modu batean, baina hori gabe ezin da egin, eta bestelako edagileak, badakigu, zorionez, Euskal Herrian, erregintzan eta euskalgintzan eta eragile desente dauzkagu, oso aktiboak eta parte hartu dezaketena. Eta gainea, hor lotzen ere ikerkuntzaren aldetik egin ziteken, horrek ekarneko luke, egin ziteken unibertsitateen arteko halako gune bat, e-learning, internet, ekonomia digitala eta horren inguruan ikertzeko beste indar batekin. Ikerketa hori gainea bestalde EHUn batez ere, baina uste igual beste unibertsitate batzuetan ere bai, irakasleen adina urtero, urte bete igotzen da, eta ikerlari gaztei eta unibertsitateko irakasle izan nahi duten horientzat aukera on bat izan ziteken, eta gaina aukera beste unibertsitatek ere etorkizunean haien online programetarako aurrez aurrekoaren osagarri izan da edo ez, hori oso proiektu interesgarria izan liteke, eta gero nola ez, nola fisikoki daukan lotura hori, bai Nafarroarekin, bai iparraldearekin aukera ematen digu, eta batez ere hasieratik egingo gareno, nolabait lankidetzarako oso eremu interesgarria. Eskerrik asko, Iñaki. Berez ordua bete dugu, baina logikoa denez nahi baduzue tarte bat irekiko dugu labur-laburra azken galderetarako nahi baduzue.
Ni batez galdera baino gogoeta bat egiteko hemen implizito agertzen da, eta da, bai wok, bai weu, hizkuntzari lotuak, eta zehatzago hizkuntza gutxituen hiztun elkarteari begira. Okerrez banaiz, burutik jota egongo ziren wok proiektu eroa izango zen, baina katalaneraren ernamuinatik sortua da, eta katalanadunentzat bati bat. UEUren sorrerako Euskal Unibertsitatearen helburua izatea, eta nik uste hori ideia hori importantea da. Nik eskertu nahiko nuke noski Carles Sigalesek mandako azalpenak, baita Iñaki Alegria UEUko zuzendaria nola ez Juanjo Alvarezena, eta batez ere taldea, hemen Ainhoa Latatu ibili izan den, nik uste zutoinetako bada proiektu honetan, eta esatea beharrezkoa dela. Euskara biziko bada, unibertsitate online euskaraz izatea da auspoa, estuen elkarte honi bizi berritzeko. Eta nik uste eskerrak eman eta animoak aurrera begira, besterik ez. Besterik? Bueno, eguerdion. Hasieratik galdera hori dakaduruan, eta, bueno, Mateu, inor espaldi, beste galdera egiteko, eta zenbat denbora behar da gradu bat egiteko? 25, 60 urteko batek, zenbat, gau, 240 kreditu dira, eta kreditu bat dago, eta zatua, 25 ordutan. Orduan, lanian nahi behar edo familian, dezakitez, eta zuek uokoekoak eta unedekoak jakingo duzu segurazki, ez dakit karrera guztietan edo gradu guztietan berdina dan, baino importantea da, matrikulatzeko ere jakitea zenbat denbora eskatuko izun horrek. Sí, és molt important. Els nostres estudiants majoritàriament ho són a temps parcial. I això vol dir que un grau de 4 anys per un estudiant de la UOC són 8. I aquest és un dels problemes importants que tenim en l'abandonament. Clar, l'horitzó de 8 anys com a mínim me lo pones muy largo. L'avantatge és que molts dels estudiants que venen a la UOC ja tenen estudis començats, de vegades. I per tant, el que serien 8 anys potser acaba sent menys. Per nosaltres ens anava molt millor, o ens aniria molt millor, un sistema de graus de 3 anys i màster de 90 o 120 crèdits. Definitivament, perquè quan estàvem en l'anterior sistema, les diplomatures i segons cicles ens funcionaven molt bé, perquè el temps era més abastable. Actualment, aquest és un problema que, esclar, per a alguns estudiants l'estudi es fa llarg. També és veritat que molts estudiants, com que ja tenen una posició laboral i no tenen urgència, doncs s'ho prenen amb calma. O sigui, van fent i saben que un dia o altre acabaran i molts acaben. Però, certament, la tessitura és molt diferent de l'estudiant a temps complet que sap que en 4 anys podrà acabar un grau. Aquest és un hàndicap per a alguns estudiants. Gure kasuan, adibidez, unet bergaran, urtero dakau 1.600 ikasle gutxi gora bera, eta bokatzen dute 80 bere graduko karrera, leheno lizentziatura on graduak, ez? Zaila da esatia badaude batzuk bukatzen dutela urtez urte eta 4 urtetan ia full time ez daudela inor, baina, bueno, martxa hartzen dute. Normalian, ia doblia denbora aldetikan 8 urtetan, lizentziaturat normalian 8-9 urtetan, baina pentsatu behar duen jende asko hasten dela asignatura bakar batekin, 2 asignaturarekin, hor dago gero beste faktore pertsonalak ere, eta urtero ere hor dago ikasleko badiana batzuk, ez? Gutxi gora bera, 300 usten dute ikasketa, gero bueltatzen dira berriro hasteko, baina nik horrela gutxi gora bera pentsatu nuko, eta posible da noski bukatzia, baina bakoitza bere ritmo dauka, ez? Idea batzuk konpartitzeko zimaz. Azteko nik uste dut, hemen planteatu dena beharra, gogoa, desioa, esan da dago. Nik uste dut hemen inork ez du kuestionatzen
ze beharra dagoen Euskal Herrian, olako proiekturen bat, olako dinamika bat bultzatzeko, eta Iñakik esan duen bezala, denbora galtzen ari da. 3 elementuak agertu dira, ez? Elkar lanean, proiektu kolaboratiboak, baina horretarako gaur egun dauden unibertsitateen artean agendan sartu behar da. Juanjo aipatu du lehen esaldi batzuk, eta sinisten dut, esaldi horiek, beste beharrak daude nire unibertsitatean, nik nirea, besteak hor konpon, baina bitartean ikusten dugu, unirren sorrera, Euskal Herriko jendeak matrikulatzen da kanpoko unibertsitate pribatu batzuetan lukroren helburu bakarra. UEUk dauka konpromiso bat, gogo bat hori aurrera egiteko, eta hirugarrenkan ikusten dela agenda politikoa, ez? Laster egongo dira elkarte autonomoan hauteskundeak, ze beharra dagoen talde politikok ere bere konpromisoa, bere programetan horren arira zerbait esateko, Euskal sistema unibertsitario horretan honen inguruan zerbait aipatu behar dela. Orain dela gutxi izan dira hauteskunde Nafarroan, programan ere nik uste tolako elementuak Nafarroan joan behar dira garatzen, elkarlana gauza planteatzen, eta ez dakit horren inguruan zerbait esan dezakezu zuek, bereziki Juanjo eta Iñaki, edo, sin más, konpartitzea, esan direzuna. Bueno, ni egia esan azken gazenkia, igual, gure urrengo batzak, ez egon prestatuta. Baina labur egitea zen, baina, bueno, gure asmoa da administrazioarekin, beste unibertsitateekin, eta partido politikoekin lana lantzea, gure proposamena agenda politikoan eta horrengo legebiltzarrean asmoa daukagu agerpen bat eskatzeko, osatzen denean, eta planteatzea. Eta horretik nahi dugu partido politikoekin bildu, ea haien programetan eta jartzeko asmotan daude. Ziaro, ados nago. Hor, erreza da esatia eta zaila da gero bihurtzea, errealitate bezala. Baina, hau da gai bat oso retoriko esango nuke. Pertsona batek ez du esaten ezetz, ez du nahi hau egitea. Oso interesgarria da, sugerentia dela, baina gero hortik aurrea gu oso tribala gara oraindikan. Eta unibertsitario naiz eta gehiago, eta oso egozentrikoa gara, vanitatea handia daukagun, orduan hori ere zaila, bihurtzeko ere, behar dugu impulso politiko bat, baina hori baino gure artean ere pentsatzea posible dela azaltzea. Eta ez izen aukiko du, eta nork esango du hor patrono dokide bezala, horretako, eta barkatu hitzak txoakida bat da, azkenean da denon artean egitea, eta nola lortu dute adibidez Andaluzian, Universidad Internacional de Andaluzia. Oin dakaguna, ia 100 gradu ondoko ikastaroak 8 unibertsitate tartean, lortu dute oso proiektu polita ere, eta interesgarria da, ez? Azkenean, nik uste posible da egitea, eutzi behar du proiektua, eta egia da, urte elektorala denez, presin hori egitea gure artean, jendia bustitzeko eta esateko posible dela eta martxa emateko, ez? Nik uste dut gai da, transversala izateko legebiltzarrian. Hori aprobetsatuz, bultzate denon artean lortzen dugun. Jo voldria aprofitar perquè estava donant voltes a les preguntes que m'han fet abans dels 3 consells i 2 matisos, però un ve molt al pèl d'això. És important la col·laboració entre universitats, és molt important i entre institucions, però la meva experiència em diu que si només és un consorci, no funciona. És a dir, és allò de dir, si vols que una cosa no prosperi, encarrega-la una comissió, no? Doncs és el mateix. És a dir, és important la col·laboració, però hi ha d'haver un motor. Si no hi ha un motor, que al final és l'eix, és la pedra angular del projecte, esperar que 5 o 6 institucions amb objectius diferents, amb prioritats diferents, amb visions diferents, es posin d'acord i acabin creant-ne una altra que funcioni,
jo crec que és utòpic, però en el mal sentit de la paraula, no en el bon sentit de la paraula. Per tant, això és important. Hi ha un altre element molt important que és el finançament. I això em porta a una cosa clau que no he dit quan em preguntàveu si érem una universitat elitista o no. Clar, quan es crea la UOC, el govern català diu jo finançaré la UOC però només pels que la facin en català. Perquè no vull finançar estudis a distància en castellà de gent de fora de Catalunya que no és de la meva competència, per tant, això que lo pague l'Estado. En aquell moment això podia tenir un sentit, després ja es veu que no. I això ens ha obligat durant molts anys a tenir dos preus. Un, per les titulacions en català, que era preu públic, i sortia en el decret de preus de la Generalitat per les públiques, i un altre per les titulacions en castellà, que eren a preu privat, a preu de mercat, per dir-ho d'alguna manera. Per sort nostra, la Sindicatura de Comptes, que és el Tribunal de Cuentas de Catalunya, en una última revisió que ens va fer de tot, una auditoria, perquè com que som públics doncs estem sotmesos a l'auditoria, va mostrar que això era inconstitucional, i tenen tota la raó. Però no només a nivell espanyol. O sigui, a nivell europeu, no es pot discriminar la població europea en una universitat europea per preu. No es pot. O sigui, és contrari als acords internacionals de la Unió Europea, la qual cosa ens va permetre, a partir de l'any passat, igualar els preus. I clar, si iguales els preus, accedeixes a més públic, hi ha un públic diferent. Per tant, això que era un mandat del govern català, gràcies a un òrgan de control de la pròpia Generalitat que va dir que ho estàvem fent malament i que a nosaltres ens va venir fantàstic. I en aquests moments el que sí que cobrem són preus diferents pels estudiants llatinoamericans perquè no són comunitaris. Igual que qualsevol universitat pública està obligada a cobrar un preu diferent per universitats extracomunitaris perquè no estan sotmesos als acords de l'espai europeu. I clar, això et canvia el perfil, perquè els nostres estudiants històricament a Espanya eren estudiants que pagaven fins l'últim euro del cost de la titulació. I ara, en canvi, estan sotmesos al... També s'ha de dir que el nostre finançament és molt més petit que el que tenen les universitats presencials, contràriament al que les presencials es pensen, perquè hi ha una llegenda urbana que creu que nosaltres estem molt ben subvencionats i que, a més, com més estudiants tenim, més subvencions en portem, perquè aquest és el sistema que funciona en l'estructura financera del sistema públic català. I per això ens miren malament, perquè creien que quan més creixíem, més diners del pastís de les subvencions en portàvem, però això ja ens agradaria, és fals. El nostre contracte programa amb la Generalitat ens limita la subvenció a una quantitat fixa, ens penalitza si no creixem, però no ens bonifica si creixem, amb la qual cosa el creixement és una necessitat de sostenibilitat. O sigui, nosaltres creixem per sostenibilitat i per qualitat, perquè si tens més ingressos, òbviament, llavors vol dir més estudiants, doncs pots tenir millors professors, no cal que us ho expliqui. Per tant, és un sistema interessant, sostenible, jo crec que bastant, però que també s'ha de tenir en compte quan es fa el projecte, perquè al final, i sobretot en un entorn com el vostre, que l'univers de possibles estudiants numèricament és molt limitat i per tant les economies d'escala no funcionen, o no funcionen tan bé. Beste galdera baduguan. Bai, egunon. Paradoxa baten aurrean gaude, berriro ere, eta nik uste gaurko eguna horren adierazle dela, ezta? Euskal Herriaren historia begiratzen baldin badugu, pauso kualitatiboak, pauso egituratzaileak, beti eman dira esparru, esan dezagun, ez formaletan, ezta? Eta kasu honetan, UEU gaur planteatzen ari zaigun bezala urrats egituratzaile bat eman beharra dagoela Euskarazko unibertsitate eskaintzan, lehenago antzekoak bizi izan ditugu, bai artearekin, bai hizkuntza eredu bateratuarekin, edo Euskarazko irakaskuntza eredu oinarrizkoa formalarekin, ezta? Orduan, nolabait ere nik uste zer pentsatu eman barko ligukela, berriro ere euskalgintza autogestionatua da, herri honi aurrera bideak proposatzen ari zaiona,
Eta berriro ere, euskalgintza autogestionatua da, topo egiten ari dena, eta kasu honetan, ez dugunez frankismoa hitz egingo, topo egiten ari dena, ezarritako edo sortutako egitura egonkorrekin, urrats hori eman alizateko. Uste dut herri bezala, urrats hori eman beharra daukagula, beraz, zoriondu, eskertu, ez dakit zehitz erabili, baina behintzat bisio historiko hori ezagun galdu, UEU betetzen ari den lanaren inguruan, eta uste dut ezinbestekoa dela ikuspegi autokritiko batetik hitz egitea, ze Alvarez jaunak aipatzen zuen tribalismoa, biztan da interes korporatibo asko daudela, eta gainera legitimoak izan daitezkenak hein handi batean, baina urratsa eman beharrean gaude. Eta berriro ere, bere garaian sortu ziren bezala, eredu autogestionatuak 11 kultura arloan, honetan ere eman beharrean gaude. Gizarteko eta ekonomia eta gizarte arloko beste hainbat eremutan ere egin beharrean gaude bezala, honetan ere bagaude. Eta amaituko nuke, eskertzearekin batera, Sigales jaunak egin duen adierazpen bati bere garrantzia emanez. Eta da, hain zuzen ere, UOK sortzen denean kapital soziala sortzeko xede batekin. Bestea beste, xede batekin sortzen dutela. Eta esango nuke guk Euskal Herrian une honetan eta gure etorkizuna, gure eskuez, lantzeko premia inoiz baina gordinago bizi dugun garaian, guk ere gure buruari aitortu behar digula kapital soziala berritzeko dugun premia hori, ez da? Eskerrik asko. Ez eta bestela lasai. Bueno, esatea, ados nagola, eta, baina edo gehituz proiektu sendo bat dela, lehen aipatu den hildotik, ikasle batek 8 urte hartzen dula halako ikasketa prozesuan, eta ezin dela nolabait oinarri ahul batekin hasi. Eta bai, lan handia egin behar dugula, baina baita ere lotu behar dugula oinarri on bat eta proiektu sendo bat. Beste galdera bat gu. Nik azpimarratu nahi dut gauza bat niretzat importantea da, hemen triviala da, 3 aldiz entzun dugu ikasle mota diferentea dela. Olako unibertsitatean eta unibertsitate klasikoan. Nik uste dut proiektu honekin aurrera ez joateko aitzaki eta handienako da pentsatzea, ohiko unibertsitateak pentsatzen dutela ikasleak galduko dituztela. Hemen da triviala, baina bihar kalean hori izango da problema nagusi bat. Jendeak uste du ikasleak kentzen dizkiogula ohiko unibertsitatei. Eta ez da horrela. Honekin irabazten da kulturarako eremu berri bat. Persona batzuk titulo extra bat edo minusbaliak dauzkalako edo egingo lituzken ikasketak ez dira egingo. Hori, hemen triviala da. Bihar ateako gara hemetik eta kanpoan ez da triviala. Hori izango da problema handiena. Eta besteadetik beste ohar bat egin nahi nuen, eta Carlesi eskertu nahi diot, katalan berriekin oso ondo tratatu duela, oso garbi hitz egin du katalanez, eta nik kontatu dut eren batek bakarrik erabili dituela kaskoak. Guztiok ikasi dugu pixka gehiago gaur, mintza praktika egin dugu. Eskerrik asko. No, simplemente yo pongo a disposición de la UEU, si quieren, una diapositiva que hoy no traje, que la elaboró el gobierno de Cataluña, no nosotros, que demuestra eso que estás planteando, que hoy, otra cosa es el futuro, pero que hoy los estudiantes que vienen a la UOC son absolutamente complementarios, y creo que en el caso de la UNED es lo mismo, complementarios de los que van a las universidades presenciales, con lo cual se cubre un sector que hasta el momento no tiene oferta universitaria. Si eso sirve para tranquilizar a quien sea. Ez dakit dagoen bestela bukatutzat ematen dugu. Bukatzeko, nahiko argi gelitu da, baina argiago gelitu da din, beharrezkoa baldin bada, gaur UEUtik hausnarketa konpartitu bat egin nahi genuen. Hausnarketa konpartitu honen ideia zen lehentasuna bizi osorako ikaskuntza izango duen unibertsitate berri bat sortu behar ote dugun edo ez. Hain zuzen
gaur gauzkoz Euskal Herrian ez dagoelako bizi osorako ikaskuntza lehentasun abia puntu eta helburu duen unibertsitaterik. Uste dut nabaria gertatu dela unibertsitateen arteko lankidetza ezinbestekoa dela, hasieratik esan dugu balorean jarri behar genuela, eta jardunaldi honek balio baldin badu unibertsitateen arteko elkarlana abiatu eta administrazio publikoen babesa lortzeko, ongi etorria izan dadila. Eskerrik asko hiruoi, eskerrik asko hemen jarraitu duzuen hizlarioi, eskerrik asko etorri zareten guztioi, eta lana dugu egiteko, beraz, lankidetzara. Eskerrik asko.